Bueno, orain azalduko dugu, probabilitateko ariketa batean jakiteko zenbat emaitz edo kasu posible agertu daitezken, erabili daikeguzan kontaketa metodoak edo estrategiak. Eta horrek kontaketa metodo horrek dira zuhaitz diagrama, kontingentzia taula edo kartesiar diagrama. Erabiliena eta garrantzitsuena zuhaitz diagrama izango litzateke. Bueno, zelan egiten da zuhaitz diagrama bat? Da eskema antzerako bat, bai? Eta eskema honetan joan bergara jartzen, eman daitezken kasuak. Eta azkenean, ikusiko ditugu guztira eman daitezken kasu posibleak. Goaz adibide hau ikustera, begira. Bi txanpon jaurti eta biak aurpegiak izatearen probabilitateak kalkulatu behar badugu, lehenengo eta min jakin behar dugu bi txanpon jaurti egiten dugunean, zeintzuk direzen agertu daitezken emaitzak. Orduan, lehenengo txanpona jaurti egiten dugunean, zeintzuk dire emaitzak? Aurpegi edo gurutze ateratzea. Lehenengoan aurpegi atera bada, bigarren txanpona botatzerakoan agertu daiteke aurpegi edo gurutze. Baina lehenengo txanpona botatzerakoan gurutze agertu dela jarri badugu, orduan bigarrenean jarri behar dugu aurpegi edo gurutze. Beraz, zeintzuk dira agertu daitezken emaitzak? Aurpegi aurpegi gurutze, gurutze aurpegi eta gurutze gurutze. Zuhaitz diagrama hau da azken finean eskema bat, eta eskema honen bidez badakigu zeintzuk direzen agertu daitezken emaitzak edo kasuak. Bagoaz kontingentzia taulagaz. Da taula normal bat, bai? Eta taula honen goiko partean jartzen da aldagai batek hartzen dituen balioak. Eta bestean beste aldagaia hartzen duen balioa. Honek esan nahi du, bi aldagai askoz jota kudeatu daikeguzala kontingentzia taularen bidez, bai? Kasu honetan, begira, inkesta batean 25 pertsonari galdetu diete bizileku duten herrian egiten duten lan. Orduan, bereizita daude alde batetik sexuaren bidez, gizonezkoak eta emakumezkoak, eta beste alde batetik bereiztuta daude herrian bertan lan egiten dutenak edo beste herri batean lan egiten dutenak. Eta, horrela banatuta dago maiztasunak, pertsonak, banatuta daude modu honetan. Hemen, orduan, esaten dizuetan bezala, kontingentzia taula onartzen dauz aldagai bat hemen eta beste bat hemen. Beraz, bi aldagaietara mugatuta gaude. Orduan, zentzu horretan, zuhaitz diagramak aukera gehiago ematen ditu. Eta azkenik daukagu kartesiar diagrama. Hau nik bakarrik gomendatzen dut dadoen kasuan. Begira, irakurriko dugu adibidea. Zein da probabilitatea bi dado jaurti ondoren lortutako zenbakien batura 10 izatearena. Hau ez da dado bat bota, baizik eta bi dado bota eta bi dadoen puntuen arteko batuketa egin behar dugu eta batuketa 10 izatearen probabilitatea. Lehenengo eta behin jakin behar dugu zeintzuk direzen emaitz posibleak, eta horretarako bai komenigarria da kartesiar diagrama. Jartzen dugu hemen goian dado bateko emaitzak. Hau da, dado bat botatzen dugunean atera daitezken emaitzak dira 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Eta beste zutabe honetan jartzen dugu beste dadoan atera daitezken emaitzak. Eta egiten duguna da batuketa. Batuketa eskatzen digutenez, batuketa egiten dugu. 1 gehi 1 eta jartzen dugu 2. Dado batean 2 atera bazaigu eta bestean 1, orduan bien arteko batura 3 izango da. Eta horrela, begira, bagoaz taula guztia osatzen eta orduan horrela oso argi ikusten da zeintzuk direzen emaitz posible guztiak. Nik kartesiar diagrama gomendatzen dut bakarrik mota honetako buruketetan. Bi dado jaurti ondoren lortutako zenbakien batura eskatzen duenean, edo kendura, biderkadura, holako adibidekin. Hurrengo diapositiban ariketa pare bat egingo dugu argi geratzen den azaldutakoa, Venga. Hemen daukagu. Paulek ausaz aukeratu ditu elastikoa, gorria, urdina eta berdea ditu, eta prakak, beltzak eta zuriak. Idatzi janzteko dituen aukera guztiak. Hau da, tipoa armairura doa eta aukeratu behar du nikia, niki gorria, urdina edo berdea, eta praka batzuk ere aukeratu behar ditu, baltzak eta edo zuriak izan daitezkenak. Orduan, zuhaitz diagrama egiterako orduan, lehenengo aukerak eta zein izango da elastikoarena, ezta? Hau da, nik elastikoa, Paulek elastikoa hartzera doanean, 3 aukera ditu. Gorria,
urdina edo berdea. Begira, gauza bat, ez dakit aurretik komentatu dodan, zuhaitz diagrama baten zutabean agertzen diren aukerak euren artean baztergarriak dira. Zer esan nahi du? Elastiko gorria hartzen badu, ezin duela urdina edo berdea hartu. Bale? Aukera bat egiten dugunean hemen, besteak baztertuta geratzen dira. Bai? Hori da gertatzen dena, zuhaitz diagrama baten zutabean dauden aukerekin. Bai? Orduan, eta hau gertatzen da, 3 aukera hauekin. Hau da, elastikoa hartzen du hau edo bestea, baina ez ditu hartzen 2 batera edo 3 batera. Bale? Orduan, baztergarriak dira euren artean. Ez direnak baztergarriak dira elastikoak eta prakak. Biak jantziko ditu, horregaitik agertuko dira 2 zutabe desberdinetan. Ez direlako euren artean baztergarriak. Begira, jarraituko dugu. Lehenengo elastikoa, imaginatu elastiko gorria hartu duela. Orain prakak aukeratzeko momentuan, zeintzuk dira bere 2 aukerak? Praka beltzak edo praka zuriak. Orduan, jarriko dugu praka beltzak edo praka zuriak. Bai? Orduan, eta hemen ja jantzita dago. Zeintzuk izan dira bideo honetatik jarraituz gero izan daikeguzan aukerak? Badira, elastiko gorria praka beltzak, elastiko gorria praka zuriak. Bale. Baina elastikoa urdina aukeratu badugu, orain prakak aukeratzeko momentuan ere beltzak izango genitun edo zuriak. Beraz, nire aukerak elastiko urdina hartuz gero da urdina beltza, urdina zuria. Bale. Eta azkenik, elastiko berdea aukeratuz gero, prakak aukeratu beharko genitun eta hemen ere bai 2 aukera ditugu, beltzak eta zuriak. Orduan, hemen nire aukerak izango lirateke, berdeak, elastiko berdea praka beltzak, eta elastiko berdea praka zuriak. Bale, orduan, zenbat kasu posible daude esperimentu honetan? 6, ezta? Honek danak. Zenbat modu desberdinetan jantzi daiteke Paul? 6 modu desberdinetan. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Hori da. Bale, orduan ikusten duzen bezala, zuhaitz diagrama honen bidez, lortu ditugu esperimentu honetan eman daitezken emaitzak edo kasuak. Bagoaz hurrengoarekin, hemen kontingentzia taula bat eskatzen dabe. Irakurriko dugu buruketa. Gazteen artean teknologia berriak zenbat erabiltzen diren aztertu dute ikerketa batean. Horretarako 53 mutil eta 57 neskari galdeketa egin zaie. Begira, mutilak eta neskak desberdinduta. Hemen aldagai bat daukagu. Inkestatutako gazteetatik 30 mutilek eta 55 neskak ordenagailua erabili ohi dute eta gainerakoek tabletak erabiltzen dituzte. Hemen daukagu beste aldagaia. Ordenagailuak erabiltzen dituztenak eta tabletak erabiltzen dituztenak. Orduan, egin behar dugu kontingentzia taula. Orduan, errenkadan jarriko dugu aldagai bat, zutabean jarriko dugu bestea. Egingo dugu kontingentzia taula bat, horrela, gutxi gora bera. Orduan, hemen jarriko dugu, emakumezkoak adibidez, emakumezkoak, esan dugu, momentu bat, mutil eta neska, emakumezkoak eta gizonezkoak, hau da lehenengo desberdinketa, lehenengo aldagaia, eta hemen jarriko ditugu guztizkoak, guztira. Eta beste aldagaia esan dugu dela ordenagailua eta tabletak erabiltzen dituztenak, beraz, ordenagailua eta tabletak. Eta hemen jartzen dugu guztira. Orduan, esaten digute, 53 mutil eta 57 neskari galdeketa egin zaiela. Orduan, guztira daude 53 mutil eta 57 neska. Inkestatutako gaztetatik 30 mutilek eta 55 neskak ordenagailua erabiltzen doabe. Beraz, hemen 55 eta hemen 30. Orduan, horrek esan nahi du, hemen 13 eman behar duela, hemen 75, eta, eta hemen 12. Eta orduan, honen batuketa izango da 100, eta hemen 25.
Vale? Hau izango litzateke kontingentzia taula, vale? Venga.